Iban, korrikarako torri zara. Bai, korrikarako tornez. Etxera torri zara korrika egiten. Korrika torri zara. Atzo justu asko txiki Korrika torri pasazan, eta ingen itun kilometro batzuk euskarien alde, eta gaur nola ez Bilboko festa hundi hontan egon bernun, FOMOak ekarri nau pixkat baitare. Zer dauka korrikak, Iban? Korrika dauke sentimendu berezi hori batiz bat, euskerie sentitze deunak, euskeraz bizigeanak eta euskeraz hazi eta ez zigean ontzat, olako hainbeste errealidade, hainbeste jende, hainbeste nortasun, ez? Euskerien aldeko olako egitasmo baten alde ikustiek, emozio hauek ezatu, Zure herriti pasatzean nien justu leheno komentatu dezuten bezala. Kilometro batzuk ikie, testiguen atzetik, olatu horren parte izaten, niretzat da emozionantie. Oso emozionantie. Bakoitze daukelako bere realidadie, euskarakin bakoitze dauke bere harreman ezberdin hori ez, baina azkenien dano daukeu. Geixo gutxixo euskeriekin harreman hori. Atzo askoitik pasazan, askoitin juerga ederra bota genuen euskerian alde beti, ordu gutxi inditxogulo, baina hemen gaude. Bat gutxiago gainera. Bat gutxiago, porque ordu isetan irurek ziren derrepente. Eta esate zen ama, baina hemen gaude. Eta gaur, karri dut tortilla batata bokadilue, eta Bilbon egun pasa. Eguzki ederratea du,